aspertuta egotia eta bakarrik egotia ez da gauza bera. Aspertuta egotia gauza hona da, baina bakarrik eta triste zaudenian beste histori bat izatea, Egia esan, orduan lagunen gana joan behar da, bakarrik zaudenian. Lagun honen gana, egia esan. Iei, haupa Jontxu ongetorri, zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Ik sortu, talde bat bai bakardade hortatik anateatzeko, ez da? Bai, Euskadi Gay Friendly elkarte hauko izena. Eta gauza asko antolatzen dituzue bertan, ez da? Bai, daramaguia urte eta pikuia ekintza ezberdinak antolatzen. Nik gauza bat antolatu jat gaur. Elkarrekin kosinatzea jungo gaitu, zeiz bete zaik? Ondo, taldi berian gauza dana kontatuko izkiak, bai? Bale, venga, bota-botekoa eta guazen lanea. Bueno, lagunak eta Jontxu, ja hemen gitxaude, laneak oprez, ez da? Bai. Bueno, ikesan deken bezala, Euskal Gay Friendly taldeko kidetako bat aiz, eta sortzailetako bate, bai, ez da? Zeiten dezue bertan? Hasi ginen oindala urte eta lau hilabete gutxi gora bera, eta hasi ginen mendiko irteerakin, hemen Euskal Herrian batez be, errazagozelako, eta gero, gehitu ginoan beste ekitz batzuk. Landetzeko irtera bat, pintxopotia, zagarotegira jutia bai, eta bueno, gero eta jende gehiago animatzen da. Osa, gauza honak eta elkar banatzeko eta ondo pasatzeko, ez da? Bai. Kosinan nite aldezu elkarrekin obetik jateko daun lekura jute zeate. Inda dauna. Zukaldaturi baiten dezue? Bai. Eta gaur elkarrekin ingo jauna, ikusiko, ingo izki jau tirabeke batzuk, xixa batzukin, eta arrautz goxo bat eta patata krema. Ondo ibiltzea laizuk aldian. Bai, gustatzen zaik. Gustatzen zaik? Bai. Adi lagunak, saio goxua datorreta. Bueno, esan bezala, ingo deu tirabeke batzuk, eta tirabeke ekiteko lehendabizi, hau egingo ditugu eskaldatu. Uretan sartu, bertatik atea, eta utziko ditugu bazter baten, zeatikan saltxa prestatuko deu. Ta saltxa prestatzeko ingo deuna da tipulina txiki-txikiin, bertan jarriko deu, baratzuriakin ere bai, hoi ondo gorritzen danian, urdai azpikoa txikituta botako jau, eta amaitzeko tirabekek erdi egosita azkaula, egosi puntu txiki bat, aldente ongo dia, botako deu bertara, buelta, gatza puntua jarriko deu, kontuz, zeatikan ja urdai azpikoa badaka, eta horre bere gatza puntua emango dio. Bale, hoi, azteko. Gio, beste alde batetikan, ingo dituguna da, xixak. Bakizue, udagarriko xixak, guain sasoian daude, eta ze gauza eharra da. Nik esaten dut, niretzako xixak dia, nadibez, muskulu bat, edo jaten zuen lanperna bat, itxasua emateu sartzen dezula gorputzan barruan, xixekin emateu basua sartzen deula. Basoko, emateu ez dakit, basoko ezetasuna, lokatza, goztok eta danak barroa sartzen dira, eta ni amorratu naiz gaina, guain udaberrian aurrenengo perretxiko izaten dira, eta gauza ona. Hoi ingo deuna bakarrikan, eskukin puskatzen dira, normalien labana ez du ikutzen, eta ingo deuna da, bai, pixka garbitu, txukun jarri, eta baratzuri alde batekin salteatu eta platerian lagungarri jarri. Ingo deuna da, alde baten tirabekiak, bestian xixak, eta erdin jarriko deu pure patata krematua. Ingo deuna da patata egosi, behin egosita daunian zuritu, eta ondoren krematu, gurin eta esnegainakin. Eta, hoi gutxi balitz, lagungarri bezala pare bat gauza. Hemen dazkau, armendolak, ingo ditugu salteatu, kurruskari bezala jartzeko geho gure platerean gainean, berdina ingo dugu ogilakin, lauki txikian moztuko ditugu salteatu eta plateran erdian jarriko dugu pure patatan gainean, eta arrautzakin ingo duguna da, urre pela jarriko dugu, gorringoa ateako deu, ure peletan sartuko deu, eta gorringoa epelduta da honian, pure patatan gainean jarriko deu, eta ja, platera bukatuta, geho hori perexil pixa batako jo, arginan ikutu emateko, bale? Eta hori izangoa, gaur korrez eta dana erresa simplia eta goxua. Bueno, inbiar deuna da. Lanen azteko bitu tirabeke hauek, ingo ditugu egosi eta erabili. Baina ingo izkiakenek txukundu.
Zeratik hemen dana jatea. Bueno, bainak baiola jatitugu, baina babarrunak eta hilarrak eta normalen kentzen dugu asala, eta ez, baina tirabekek xamurra daka asala eta dana aprobetxatzea. Orduan, ingoekena da, hemen txortena daka loriakin etortzen dana, hau, kendu ingo dio, eta puntan txiki balin baka, kendu ingo dio bai. Eta garbi utziko ditugu egosteko, bale? Hoi ire kontu, nik gura jarriko eta egosten, bai tirabekentzako, bai patatantzako, eta tipulina txikitzen hasiko naiz. Bueno, kontatu iguzu, nola hasi izan hau guztia? Nolatan eman zenioten talde honei aurre, nola intzen nioten, zergatika? Bueno, nila nien aritu nintzen 3 urte eta erdi Zaragozan, eta bertan bakarri sentitu nintzen, ez? Zaila zen, jende berriz ezagutzia, eta holan, eta beti aplikazioen bidez, eta bueno, zaila zen. Eta elkartu ginen bertako elkarte, ezien elkarte ofizialki, baina lagun batzukin, eta zekien bai, Aragon Friendly. Aragon Friendly. Bai. Osea, hortik hartuta da oinarria, ez da? Izena, bai, izena, bueno, hortik La Rioja esazen lehenengue, La Rioja egin Friendly, eta hortik izena hartu genuen. Horregatik deitzen geha, Euskadi Friendly. Hortik aurrera, pentsa guinoan, hemen, hastia talde horrekin, baina hemen, eta, bueno, eragi genuen hastia mendiko irterakin. Eta dibes, gay friendly talde honetan, gehiak bakarri saltzen dira, o ze jende mota aldu jun? Ez, LGTBI kolektibo osoko jendia, eta baita etorri dira hetero jendia bai, donor lagunak etorri dira bai. Atiak irikita daude nahi du nahitzako, eta bakarrik sentitzen nahitzako gehien bat, ez da? Hori da. Ze ondo. Gauza da bakarrik sentitzea, eta planak izatea. Eta bueno, sortu zen horregatik bat, ez bez, gure kasutan, Euskadin, arazo bat dago, eta da, kuadrilla, ez? Helduak eta zarenean, umiak izaten dute, kuadriakoek eta holan, eta azkenean bihurtzen da arazo bat. Osa, bakoitza bere familia jiteo, gero planak ume txikikin iten dituen, eta... Plana da, baskaria eta gero txera. Edo kafetxo bat, edo txera. O parkea, edo ziola, ez da? Orduan, hortik sortu zan, idei horrekin, eta... Ja, kuadrilla dispersatzen aztek, eta ja bakarrik azte sentitzen, eta zenekin geratu behar dut, eta... Osa, planik ez. Planik ez. Azte bukaeratan, planik ez. Larumat batian, zazpirak aldera ja, etxian, ja, triste. Triste, eta bueno, eta horrela hasi ginen. Eta adibidez, zuk esan dezu, Zaragoza esan ibili zinala, Errioxan talde hortan ibilizea, Zaragozan talde hortan ibilizea. Ondo eramaten geha, hainbat, hainbeste ekitaldi ondoren, eurek etorri dira gure ekitaldera, eta justu indela gutxi, junginen Toloñora. Orduan batasuna badakazue, eta elkarrekin ibiltzen zaten. Batez be Errioxakoekin, eta orain sartu gara be Madrileko talde batekin. Horgaz izketan, Lokobongo deitzen den ekitaldi bat, Madrilen eta beste leku batzuetan, egon gara gurekin. Eta jungara hemendik gure taldetik gutxi gora bera 18 pertsona, eta hori beste 18 gutxi gora bera 55 pertsona baskaltzen, geratu ginen baskaltzen ezagutzeko, eta gero Lokobongora utia, ez? Ze ona. Eta oso ondo, bai. Eta adibidez, hemen, esan dezu hasi zinatela mendi irterekin, ez da? Bai, zein izan zan lehendabiziko mendi irtera? Makala, edo txindokira zuzenien, edo? Txindokira, ez, izan zen debatik Zumaiera, alderantzi Zumaiatik debara. Ze bide polita, ez da? Bai. Egia zan, nik hor dakat, hor potxokak eta daskat, eta erlauntzak ere bai, eta paraje garra zintzen duten, Camino Santiago kostaldeko bidetikan, edo? Kostalde, dana kostaldea, bai. Ze flixetikan da erra lekua, Amazazpi kilometro uste oziala. Amazazpi uste oziala, bai. Eta hasiera batean, nahiko triste ze, junginen 5 pertsona. 5 lagun bakarrik? 5 lagun bakarrik. Eta, bueno, uste honen, hau ez daterako ondo. Ze hasiera batean, Instagram iriki genuen, Instagram kontua, eta bertan, jendia, bai, ni jungo naz, eta azkenean igual... Eta azkenean urtean kikildu zan jendia, oze gertatu zan hor? Bertan bera, eta agertu 5. Agertu ginen 5, eta laguntza eskatu nien, eurei, taldean olabait aurrera botatzeko, eta bigarren ekitaldia izan zen Arabatik,
eta junginen 15 pertsona. Vale, eta hori izan zen, nebain mendirtera bat? Bai. Vale, nundik noa Bai, juntzen mendirtera, izan zen Ullibarri ganbotik bolta man, 14-15 kilometro. Paraje harra hori Bai, polita. Eta gero hirugarrena izan zen Bizkaia aldetik. Saiatzen gara, behin Gipuzkoan etxe modu lehena, gero bigarrena Araba, eta gero Bizkaia. Eta Bizkaian zenbat azaldu zian? Bizkaian 25. Osea, goraka, ez da? Goraka, ikusten zan ja movimentua martxan zola, ez da? Barkatu, hauek bota behian organikoa, eta tirabekek ja bota bertara. Bai, bota bertara, eta jarriko ditugu martxan. Orduan ikusten zan, igual badatorrela zerbait txukuna, ez da? Ba, bueno, hasi ginela mendiko irterak egiten bi arrazoigatik. Euskadin mendi irtera ohitura dagoelako, eta entzuten genuen euren arazoak zirela, plan bat antolatzen zutenean, igual, errezoak egitzeko afari bat, zer, jendia baiet esaten zuen, baina ordaintzeko orduan ez zuen ordaintzen. Orduan ezin zenuen hori da. Orduan guri iritzia izan zen, hasiko gara mendiko irterarekin. Musutruga, noiz ibiltzea gratis da. Hori da, etortzen badira bost, etortzen badira 25, ez dauko garrantziak. Eta, bueno, pizkanaka handitzen junginen, eta jende gehiago. Zenbat jende zaudete guantxe elkartian? Pasau geha 260 pertsona, 260 dutxe gara. Pasau geha, gero gauza da planetara etortzea eta gero jarretu nahi izatea. Edo gali izatea jutia, edo zenen nola... Hori da, bat gertatzen da, igual plan oso darra dela, baina espero zu igual 250 pertsona eta juten dio gehiz, betikuek igual, batek jaurnantzako, bestiak ez dakiz zer, kompromisoak. Eta justo betikoak etortzen baria, nabaritzen da, ez? Baina, saiatzen gara beti, gure helburua da, jende hori sartzea. Jende berrilla jartzea eta argitaratzea jendea eta jendea ezagutzia, ez da? Bai. Eta baki gero horren ostian, mendirteraz gain, beste irtera desberdin asko indituzuela, ez da? Bai. Ja nahi gehiago gustatzen zikena, pintxo pote, gero kulturan arluan, ez da? Pintxo dastaketa egin genuen Durangon, zerbait simple ateratzeko, esan genuen, aterako duzu bai simple eta esan genuen, Durangon aukeratu lau taberna bakoitzean pintxo berezi bat eta trago bat, eta ingenun, eta gero beste taberna batera postria jatera. Eta oso ondo. Zeona, eta noiz behi juntzete zahardotei batea? Bai. Guk guantxingoia irtera zahardotei batea, zehazki Mendizabal zahardoteia, eta guantxi gatoz kontu gehiago kontatzea. Buen arte. Kaixo, Joseba, eguerdion, ni Andoni Arraiz naiz, Mendizabaleko sukaldaria hemen Astigarragan. Eta gaur Mendizabal erakutsiko dizugu eta plater bat prestatuko dugu. Mendizabal sagardotegia 1979an ireki izan, familia Mendizabal eramaten zuen, eta 2018an urteko reforma bat egin genuen. 2019an berriro ireki genuen, eta hogain poliki zerbait egiten ari gara. Ontxe bertan kokatuta gaude jatetxe printzipalean, gero hemen behian eskontzetako jatetxea daukagu, eta hemen sagardutegi moduan erabiltzen dugu. Gure sagarrak hori ondazkagu, eta temporadetan biltzen ditugu, eta sagardu desberdinak egiten ditugu gure sagarrekin, 110.000 litro sagardu egiten dugu urtero, eta gero hemen Mendizabalen kupeletan jartzen ditugu mazeratzeko, eta gero jatxotxeko temporadan erabiltzeko. Hau da Mendizabaleko historia, pixkat laburra, eta hoain urteko plater berri bat prestatuko dugu. Gaur plater desberdin bat ingo dugu, kartaz kanpo daukaguna, toki espezial batean, hau da gure altara, eskontzak egiten dugun tokian. Platera da zainzuriak, almendra eta presien maionesarekin, eta indio krujente batekin. Lehenengoz zainzuriak garbitu, zuritu eta egosten ditugu uretan, gatzan eta azukrarekin. Zainzuri zurituak gure sartai espezial batean sartuko dugu parrillan, zapore desberdinak emateko eta pixkat berotzeko. Hemen Mendizabalen produktu lokalak erabiltzen ditugu, saiatzen gara temporada desberdinetan produktu desberdinak erabiltzea eta urtero platerak aldatzea. Zainzuriak urtero plater desberdinak ateratzen ditugu eta pentsatzen esparraguak maionesarekin, vinagretarekin eta pixkat nahasketa bat egin dugu platera bateratzeko. Krujientea da ura, irin garrantzua, dana amasatu, estiratu eta gero lehortu iten dugu 12 ordu, eta gero frigitzerakoan suflatzen da. Eta gero erditikan mozten dugu. Zainzuriak parrillatik ateratzerakoan,
erditika mozten ditugu. Eta hemen Mendizabalen plater ezberdinak egiten ditugu, karta, menua, sagardotegi menua, eskontzak, eta esplotatu gure terrazak eta basoa. Gure espezialitatea parrilla da, arrainak, aragila, berdurak, onjuak, temporadetan, sisak, dana parrilla jartzen dugu, zapore desberdinak eta pertsonalitatea emateko produktuei. Gure zainzuriak moztu eta gero, maionesa egingo dugu. Lehenik eta lehen arroz bat jarriko dugu maionesetarako. Piskat perrexila botako dugu, piskat vinagre eta itxura emateko, kolore berdea eta desberdina. Perrexila eta arrautza botata gero, almendra laminatua eta tostatua botako dugu. Gatza piskat. Zainzurien jugua. Eta olio piskat botako dugu. Hau 5 minututan dana ondo turbinatu eta maionesa edukiko dugu. Prez ditugu ingrediente guztiak, zainzuriak, maionesa, krujientia, proteak eta olio pixkat. Eta hori platatuko ditugu. Hemen Mendizabalen bezero desberdinak baditugu, Estigarragakoak, Donostialdekoak, Goierri aldekoak, eta gero bai Bartzelonakoak, Madrilekoak, Andaluziarrak, eta gero frantzes asko etortzen dira. Bueno, Joseba, hau da gure zainzurien platerra, espero dut zure gustukoa izatea. Hemen Mendizabalen Astigarragan, zure espero dakagu. Eskerrik asko. Ai, ama, Andoni, ze gauza ona, Egia esan zainzuriak gola, xamurrak, txukun, bezarka da handi bat, eta... noiz jute gaituken nire zahardote irade bai, Esan dezun bezala, zahardote irade indezue irterak, ez da? Bai, otsaian. Urtzaian, oza, sasoia azten danian, ordi gabonetako sasoia eta geho, venga, upategitara, ez da? Bueno, zahardote irada, Astigarragan, zehazki. Egon ginen, 80 pertsona. 80 pertsona, ja, 80 pertsona, bai. Augorak hasiak, Erreserba 30 piku pertsona dako egin genuen, eta azkenean... Hainbeste jende animatu zen azkenean, Ze ona, eta gero... Urtean, bai, urren urtean ez dakigu. Urren urtean, 120, Erreserba egin dugu, 100 pertsona dago. Zoazten bezala, gero eta gorago. Ze ona. Eta zezen behar nizun, bai esan dezu, Arabarra Errioxara, bai intzen dutela irtera, ez da? Bai, martxoan. Martxoan, bai. Bai. Horbe bai, junginen 76 pertsona gutxi gora bera, upategi batera, eroso upategi batera, plana izan zen museo batera jun, gero Baskaria esan genuen. Hor dago museo del vino eta ez dakizela, bertan entziaten. Kortometraje laude bat ekui genuen. Ze ona. Oso ona. Gero Baskariza, eta gero junginen bodega txiki batera, La Guardian. Eta ja hortik, Logroñora, Hausten un siesta. Siesta esen bota, eta hortik ez. Hortik Logroñora, hortzi ez. Eta ja Logroñon, bakoitzak bere logelara jun, prestau, eta gero preparatu genuen festa itxi bat lokal batean. Festa pribatu bat, hola, ze ona. Bai. Eta ambiente asko, ze jarri zuten? Musika eraman zenuten zuek, o zue jarri, o tabernaria jarri zuten, hola izan zen? Tabernariak eta gube, bai. Bai. Egin genuen bingo sosketa bat, drakuin batekin, bai, oso zala. Asko apostauta, asko jarri zenuten, Bueno. Bakotza naizuna, hori da, bakotza naizuna. Vale. Eta zezan behar nizun, horietako ibilbide guztitatik handen dituzuen irtera guztitatik, zein da gehien gustatu zaizuna zuk? Zan dezuna, hau errepikatu inbiar da. Maiak zazpian izan zen aitzorretzeko eguna, nire herrizan, eta ingenun ibilbide luzeena, 21 kilometro, Urkulu urtegia, gero Kurtxebarri, eta gero Aitzorrotxera, bertan pintxo bat jan, erromeria zelako, eta tragotxo bat. Eta gero hortik ja, nire sozietadela, bertan Baskaria genuen. Ze prestatu zenun, zu prestatu bat zenun? Bai, aurreko egunian. Ze ona, ze prestatu zenun, Chorizo Sagardos. Osa, patata riojana era bezala, hola, chorizo, chorizo sagardotan negozita. Hori da. Baita odolostea, arrozoko odolostea tomate naturalekin. Ze gauza ona. Txampik saltzan. Eta gero patata kostillakin. Ze gauza ona. Eta gero postria pantxineta kremazkoa. Jodei, eta hau dena, zenek erakutzi, nunik hasiek izu galdian iten? Ni amakin, eta batez be gogoaz jarritxa.
Inda, nahi jende izaten ezken, ni ez daki, zaila da, ingabe bizitza honetan ez da, eserrik azten, Indin berdia gauzak, ala da. Eta, zezan behar nizun, bueno, esan desuna Urkulluko baiara bai, leku polita, nola dakan, balse guztin buelta hori bilbidia, ni goratzen ez inun saldia eta karruaje batekin. Zeatik, anjunitan historias abokados ekin baiarea, historias abokados ez, uste zala, eskapadas con Joseba Arguiñano. Eta ingen un vuelta batan, eta saldi baten hor gainien atzian karretuan vuelta eman ziguen, eta ez dakiz, eta zan lekua paraje mundiala egia zan. Ba, justo irtera horretan, egin genuen lehenengo itxaldia. Vale. Ba, talderako eta ireki genuen herrirako. Vale. Eta izan zen, bueno, pasada bat. Ze ontzan intzaldi hortan, ze kontatu zen duten? Ze gaia esan, dibertsitate sexuala. Vale. Orduan, etorri ziren... Nabazu jarri gainean hobeto ukitzeko, ja hemen, vale. gertuago ukitzeko, oie garrazo ja, hola hobeto, bai. Eta politen izan zen, ba, 3 generazioko pertsonak zauziela. Eta ikusten zen nuen, 75ko emakumeak, galdezka, interesatuta, eta arpegi jartzen zituen. Baina interesa jarritxa, itxaldi eman zauena, ia negarrez atera zan. Eta zer da, adibidez, helduei edo galderakin, o zirrarak zerrek sortzen dio? Ba, batez bezatzen zuen, apur bat sorte daukagula, zeuren garaian, ba... Ja, baztertuak izango zinaten, bai... Hori da. Oain bai, baina leheno gehiago, bueno, bain, bintzat normalizatzen nahi da, baina bai beti sentitzen dezu ere, bai, pixkat, sozidadia bazterte izuela, ez da? Horregatik sortu behar dituzu historia hauek, ez da? Hori da. Ni inoiz ez naiz baztertu sentitu, ba hori, ba, sorte izan dutela, bueno, gurasoekin, lagunekin, familiekin, Claro. Baina, bueno... Bai, segun zetxetan, zelekutan, danun eta nola jaio zean, ez da, ba, zaiago izaten dira gauza, bai. Hori da. Eta hori esate zuen, ez da, gaur egun, ba, bentsat, aurrea indeula, ez da? Bai, asko. Asko, ez da? Asko, geratzen da egiteko, baina aurrera bai. Bai. Aurrera bai. Zorionez bai. Egia esan, ze gertatuko, bakoitzak nahi duna aldu izan, da dana bakoitza, ez da? Eta zenek esan behar dizu, zer eta nola izan bihartzean, ez da? Hori da. Eta ezberdin behar dugu, zer da, sentitzea edo izatea. Ja, porque bai. Zuek zeate, eta sentitze zeatela edo... Baina batez be, trans pertsonetan. Bai. Trans pertsonetan. Ze hor ja ez da, mutil bat... emakume sentitzen da. Emakumea da. Ja. Ez da sentitzen dela, emakumea da. Orduan, ba hor da barazu, eta ni beriz guri bebai pasatzen zaigu, ez? Naiz eta gehi izan eta Oregon kolektibo barruan ez dugu lertzen. Osea, baina gauza da ez duzula ulertu behar, bakarrik errespetua. Oidek, Respetua, ya está, osea... Bai, ni ez ditu lertzen, bai, eta zenek esan dit, nik gauza asko ez ditu lertzen, baina hola, dian bezala eta listo, ez da? Hori da, ez baduzu pasetan, ba, gauzak asko... Ondo. Bueno, haure, listo, ondo aiaiz, Egia esan notatzen dek, zukaldian fina izela, eta ibiltzea izela, Notatzen dek. Bueno, eta bertan, esan dezure bai, jende heldua zehola ekitaldian emantzen duten nian, jende gaztia danetikan, eta zuen taldian jende gaztia heldua erdibidekoa gu bezala danetikan dago, edo... Ba, niretzako politena dela, edade guztitako jendia dagoela. 20 gaztina izan da, uste, 22 urtekoa, eta alduena gutxi gora... Helduena igual, 50, 55, asko jota, eta politena da, integrazioa. Osea, nik ikartzen naz 50 urteko pertsona batekin, izketan, superondo, ez jago importa, osea, integrazio hori oso ona eta bonita izan da. Hori bai. Eta adibidez, zuek elkartzeko, gauzak aurrera eramateko, nun esaten dituzu, ez dakit WhatsApp talde baka zuen, sare sozialetan, edo nun gelditze zeate taldeak. Bota honia pixkat, honen erdila eta honen erdila ere bai. Vale. Eta jun kutxarakin pixka goxatzen, bale? Bai, eta horren erdila nahikoa. Nun elkartze zeate, nola egiten dezue topaleku hauek, bildu, zenek esaten du hau ingo dugu, bestia ingo dugu, edo... Barruan talde desberdina daukeu, departamentu ezberdinak. Eta hasiera batean, dana zan, izabaranetik, jendia lortzeko. Batez be, jendia jarraitzeko, eta
Eta, bueno, hasieran genukagun 200 jarratxei, eta orain jagaz 1700. Eta, bueno, hori nabaritzen da. Planak ateratzen ditugu Instagrametik eta gero WhatsAppetik. Vale, eta zenek proposatzen ditu plan hori? Zuek batzuk zerate elkarteko buru bezala, edo danon arten, edo nola iten dira historia? Daukou antolatzaile talde bat, WhatsAppez, daukou 4 talde. Bat antolatzaileena, beste bat komunikaziokoa, inork ezin dut egin, bakarri antolatzaileek, mezuak bidaltzeko. Gero beste bat dau, Euskadi Gifreldi deitzen dana, bai, nahi duenak ekimenak edo zer proposatzeko. Proposatu hor, baina ez bakoitza danetik bota leku. Ez, baina ez ofizialki, ofizialki antolatzaileek. Baina zer lortu nahi dugu, jendeak ideiak eman ditzaketela, eta aparte, igual, adibidez... Parte hartu, ez da, historian. Hori da, ni eskoratako naz. Bizer igual, kunbarra baldin badakote Bilbora, eta medikura edo, eta medikua dakat 10etan, eta batalde horretan galdetzen, dut. Oie, bizer egongo nazela, eta maiketan egongo naz libre, eta norbait nahi dago gozaltzia dozeo zer, eta hori ez genuk hau. Ze, ona, galitzezate, osein lan nago, eta norbaiten ebau nerekin garagardo bat hartu, edo tostada jatea jungo izia, edo... Bai, edo zer plan, bakarik ez egitearen, proposatzen duzu, ze dauku jendia, hori Bizkaiko jendia, ze ona. Hori lortzea niretzako izan da garrantzitsuena. Azkenean, guk antolatzen dugu kiltalditara jutea, sagrotegi batera edo, hori, jendia apuntatzen da, antolatzen dezu, eta... Baina oso egun puntualak dira, ez da egunerokotasunean, ez da? Bueno, iaiagaz, astero zeo zer egiten. Antolatzen, eh? Bai, iaia mendirterakin, oin, justo... 10 barru gutxi gora bera, Kiroleko departamentua beti egiten genuen bakarrik mendirtera. Orain arte da dugu txirrendualea. Biziletan, txirrendularian, mendikuan o errepidekuan? Errepidekuan. Hau pertsona bat barrun da asko ibitzen dela bizileta. Proposatu zuen, eta... Bai, proposatu genuen, eta beraz zuen, perfecto. Eta atera dia, txirrenduan egunen baten, edo guendik ez diatea? Zu aterako zea? Ni bai. Ni bai, oindela konfinamenduan, justo aurretik, erosin eban karreterazko zikleta bat, oso garestiza, eta 2 alditan erabili dut. Egun eman bertan, eta? Bai, egun horretan bai. Guandik goman puntitu da dazkagoraka, nekatxiz la mabi gastatu inbiardek, Eta bertan, nungo jendia, esan dezu bai, niten dituzuela Bizkaian, Araban, baina jende etortzen da, esan dezun bezala Errioxatik, Zaragozatik, jende etortzen da... Kantabriatik bai, urtarrilean egon zen landetxe bat azugera batien, eta Herrizako 4 bat etorri ziren, Kantabriako 3, eta Iruñako bebai, Zaragozako 4 lagun bebai etorri ziren, hori Erriozara. Orduan moetzen dezue historia, ez da? Bai. Zuek tokatzen zaizu ere bai, juntzeate, iau hasi zatenetikan, zuek Zaragozara o Madridea edo... Zaragozatako mugimendurik, baina egon gara bilatzen mugimendua duten, gure antzeko mugimendua duten elkarteak. Eta Madrilen, hori ez, egon ginen oindela... Egun batzuk, egon ginen Madrilen. Bale, zertze honan prestatuta? Lokobongo deitzen dana. Zer da hori? Hori itzen dabe, elkartzen drag batzuk, festa moduen, eta itzen dabe, bingo moduan, bingo espezial bat. Bale. Eta, bueno, ondo barre asko goten da, eta, bueno, nahiko ondo. Ze hona, egia esan ja leku saldatzia, aire saldatzia, jende berri ezautzia, azkenian horreia mantentzen dizu, burua okupatuta eta gorputza bizirik gan, ez da? Bai, gugu proposatu genuen behintzat Baskaria egitea. Ze eurek nahi zauen zuzenean ja kitaldira jun. Eta zuek gu Euskalduna Baskalduten dugu, ez da? Errazako du taberna bat, eta gainera guk errazatu genuen, ze gure lagun batek, biloko lagun batek, zeukan hor lagun batek zeukan taberna bat, eta hor egon ginen, eta hori, 25 pertsona. Egon ginen Baskaltzen. Ze ona. Bai. Bueno, guantxe jarraituko dugu kontatzen, ikusi ezue, tirabekikia listo azkau. Gero emango jo bero puntua plateraratzeko garaian, eta listo. Gero inbiar deuna da badatzuriak xixakin salteatu, gure patatar listo dakau, inbiar deuna da gero gorringoa epeldu, eta ogixetuakin tosta batzuk prestatu. Baina jungo gea beste reportera bat ikustea lehenu, bale? Eta noa jungo gea? Jungo gaituk Zornotzaino, eta bertan dago Jauregi barria lekua, ikusiko zuen jatetxia, ze ondo jaten dan bertan. Guazen area, eta ikusiko du zeiten duen guretzako.
Aupa Joseba, eguerdion eta ongi etorri berriz ere Jauregi Barria jatetxera. Badakizu, nire izena Beñat Ormaetxea da eta Jauregi Barria da jatetxearen izena. Orain, barrura gonbidatzen zaituztet, jatetxea barrutik ezagutxera. Jauregi Barria jatetxean egiten dugun sukaldaritza 150 tradizionala da, kartan, produktua, bertako produktua, kilometro zero asko erabiltzen saiatzen gara, eta beste 150 menu gastronomikoa. Hor ja jolasten dugu gure innovazioak, menu luzeak, dauzkagu menu bat 10 plateretakoa eta beste menu bat 6 plateretakoa. Eta hori da gure jantoki printzipala. Badaukagu beste jantoki bat, alboan, non astean zehar bistrot menu bat ematen dugun asteartetik ostiralera eta asteburuetan taldeentzako jantokia bihurtzen dena. Jauregi Barrian karta aldatzen dugu urtean 2 alditan. Egiten dugu udaberria eta udako karta, bertako produktuekin, eta udazken eta neguko karta. Gure plater klasikoen artean bat bogavante entsalada sagar tartarrarekin, eta gure postreetan torrija, brioche ogiarekin egindako torrija eta intxaur saltza izoskiarekin. Eta gaurko eguraldi txukuna aprobetxatuz, gonbidatzen zaituztet, kanpora ateratzea gure gaurko platera egitera. Gaurko proposamena izango da, Etxauriko arrautz ekologikoa, temperatura basuan egina, dasi salda eta malko jarrak. Eta erabiliko ditugun osagaiak hauesek dira. Temperatura basuan egositako arrautz ekologikoak, maldon gatza bukaeran toketxo bat emateko, arto ogi frigitua, dasi pizka bat, loreak, malko hilarrak, patata krema eta salda. Hasiko gara arrautzekin. Ur honetan berotuko ditugu aurretik egositako arrautzak. Beti dago Jauregi Barrian arrautza plater bat. Zergatik arrautza? Badira plater batzuk Jauregi Barrian ezin ditugunak kendu. Baina guk beti berdina ez egitearren, guarnizioa aldatzen diogu. Arrautzan berotzen den artean jarriko dugu patata krema ere berotzen. Jatetxeari Jauregi Barria izena kanpa hauek ematen die. Kanpa hau da Europa mailan dagoen cross-zirkuito permanentetareko bakarra. Eta aldi berean jardin botaniko bat da. Eta oso polita da ibilbidetxoa bazkalostean edo bazkal aurretik lasai ibiltzeko. Jarriko dugu berotzen baita ere salda. Bakotzak etxean daukan salda. Salda irekiten dagoela, dasia gaineratuko diogu. Dasia da atun deshidratatua. Eta honek emango dio dakagun haragi saldari arrain zaporea. Dasi salda nondi datorren? Nahi izaten dut beti kinu bat egitea nik egiten ditudan bidaiak mundutik zehar. Bidaietariko bat Japonia da. Eta Japonian ikasi nuen nola lantzen zen, dasi salda, wasabia, wakameak, bertako hainbat eta elaborazio eta nire sukaldera ekarri nahi izan ditut kinu gitxi batzuk eginda. Salda irakiten dagoela, sendotu egingo dugu maizena pizka batekin. Horrela, salda ez da guztiz likidoa izango. Gorputza hartuko du eta bertan egosiko ditugu malko hilarrak. Behin salda sendotua, malko hilarrak gaineratuko dizkiogu. Sua itzali eta beren beroarekin egosiko dira malko hilar hauek. Jauregi Barria baserria 1658 urtetakoa da, hemen 4 generazio pasatu dira ja, eta orain dela 15 urte udaletxeak kudeatzen hasi zen, berak erosi zuen, atera zuen konkurtsora eta nik 14 urtez daramatzat bertan hasi zenetik Jauregi Barria jatetxea. Prest dakagunana eta plateratzen hasiko gara. Sukaldea da 13 urtetatik aurrera egiten dudan nire hobi eta lana. Irakaskuntza klaseak emoten egon naiz 10 urtetan zehar, eta orain badaukat proiektu bat hartu berri, Sergio Ortiz de Zarate jatetxekoarekin, eta Ricardo Pérez Jandiola jatetxekoarekin, 3 batera, elkarrekin, elkar jatetxea, beraz izena elkar deitzen da, Madrilen zabaldu dugu, estatu mailan lurrarekiko altuen dagoen jatetxea 160 metrotarra, panoramika ikusgarri bat eta egiten duguna da, 3 artean karta fusionatu, bertan esperientzia oso aberazgarria izateko.
Beraz, gobidatutara zaudete, nahi duzuenean etortzea esperientzia hori disfrutatzera. Ai, ama, zerrez eta goxuak iteizkiguen, eta gaina arrautza dakana beti txapelduna, egia esan, ni beti izatet, eta ez naiz aspertuko. Jutzetzea Iruizarreko jatetxe batea, eta jaten dezu barazkitxo batzu, jaten dezu arrautza onjokino, arrautzezak izerrekin, gero arraia, gero aragia, eta ni arrautzanakin, normalean gehiena gustatzen zait. Arrautz hori temperatura basuan jartzen duzu onjo bat, o trufa pixkat, o ezerga, gatza eta piperra, arrautza da guretako erragina. Besarkada bat eta gurian jarraituko dugu. Bueno, egia esan, guk neraitak beti izateu. Olioak jarriko bazuen hilabetean arrautza bat bakarrikan, Gabonetan egongo ginean palilloakin familia nola gorringo pixka jaten nola, Ze gauza goxua da. Bueno, eta gure bai gaina gorringoa erabiliko duen. Betu, indeuna da, patata, nola bota dion gurina eta esne gaina, komedia ireki bat ematia. Zeratikan, esne gainak gordinik eskuteko, eta gero gurina ondo urtuta gelditzeko bertan. Hau da gau, fin-fina, tirabekek prest, inbiar ditugu perretxiko martxan jarri, eta zu lagundu didazu ogilakin tostak iten, bale? Emango izut, zerradun labana, moztuko zuola kutxoera sentimetro batekoak, eta sentimetroko karratutxoak ingoitugu, bale? Moztu horrela, gero etzan, eta gero makitxotak, ere bai, laukitxoak ingoitugu, bale? Gero laukitxoko lan, ez? Eta ingo etena da, betu, ere bai, hemen jarrikot ura epeltzen. Zergatikan, epelduko dugu ura, gero gorringo ateako dugu zuringotikan, eta ingo deuna urre pelontan sartu gorringua, plateraratzeko garaian gorringua epele-epela egoteko. Berua, ez inda, baino bai berua. Bueno, bagoaz. Eta haure, martxan zekat, berotzen, eta hori igual irutan. Irutan? Bueno, neken bezala, bitan, pikatoste bezala, baitu, hola, arriskuntxo alin bada, hola jarri, eta hemendik errezago, osea, ogila azkenian azaletikan... Eta gero iruzatik. Hori da. Igual txikikiagoak, haure bai erditikan. Hori garrazoia, hola, pikatoste txo batzuk ingo ditugu. Vale. Bueno, eta bueno, zuri talde honek, ze eman dizu, zer esan dezu, zure oso bakarri sentitzen zinean, biharra zeneukan talde hau sortzia, edo zer da gehien eman dizuna, behar? Bueno, nio indala urte bete gutxi gora bera, depresio batean sartu nintzen, ondino jarraitzen dut bajan, bai, eta zeba denbara zaukon elkartiak lau hilabete gutxi gora bera, eta bueno, hor desagertu nintzen. Osa, elkartia hasi, motibatuta zinean, da errepente depresio baten sartu zinean beste zorzeragatikan, edo bizitzagatikan, edo... Danetatik. Azkenean depresioaz da gertzen. Gauza asko juntatzen dianian gertatzen da, ez da? Bueno, pasau zan, egon nintzen gutxi gora bera, hori oso gorra da esate, baina, bueno, lau hilabete oean, ia. Oetik altzagabe ia, Igual 3 egun osoan oean, gero bat, bueno, hobeto apur bat, eta gero igual beste 2, beste 3, holan ia lau hilabete, bai. Eta hori oso txarra da, oso gorra. Bai, zu gorputza ondo, zu sano zaude, baina burua da kasu, ez da, azkenian... Jope, zer pena. Baina beti bizizan naiz, 100%ean, danetan, eta pentsetan hauen, hori egon nintzen, ostalaritzen egon nintzen, taberna bateko genuen, gero degustazio bat, eta bueno, niretzako zan, azteukera guztetan lan itxen, eta nire gustora, jendiakin, besoekin eta horan. Zerrek desbordatu zizun, zer gertatu zizan zure bizitzan? Ni beti izan dut, enpresa ezaukela kulparik. Ni beti izan dut, eskaitzen duzu lan asko beti enpresakin, dedikatzen duzu ez dakizen bat hor, eta ni beti izan dut, enpresak ezaukon kulparik. Azkenean, da nolabait izan da, eragiten dagoena, ansietate eukitzea edo depresiora kutia, ez? Azte zela bat tristeago egoten, bueno, arrazoiak, bakotxa dauko bere arrazoiak, gaztetatik, hori, ez? Pasadozunagatik. Eta, bueno, Euskadi Gay Friendly dela eta bueltatu nintzen, eta hori dela eta orain horrela nago. Osea, asko betu zea taldia lagundu izulako aurrera ematen historia, Bai, taldeak izugarri. Eta ez niri, osea, gauza da niri lagundu ostela asko gehiegi, batez be, dedikatzen batet 3 egun gauza asko egiten elkartearekin, gero laugarren egunean igual ja
pof, ostras, egiten dut. pof, geratzen azoean, edo... Neurri jartu gauzai, ez da? Hori da, Neurri ikasi jartu. biozu, bizitzan loit, igora... Bai, porque gore igotzen bai, gero bera ondo, dator. baina gero Ja, jesten claro, zea. claro. Orduan, ekilibri izatea. Eta, bueno, konturatu gara, jende asko daula, ez depresioarekin, oean botatan igona zen moduan, baina bai arazo askokin, pertsonalki, oza, jende asko psikologan dabiltze. Azkenean terapia moduan erabili dugu. Ja. Oza, jende batzundako terapia moduan izan da. Claro, osea, igri, azkenian, bai, horrain energia askokin hartuan, igual indar gehiagi gastatuan energia, eta horre torri zait Bai. top, no? Bai, dena inbio, ninaz pertsona bat, dena inbiotela perfecto, orduan, itzen eban baskari bat lagunentzako, ba, inbehar nauen, ez tortilla patata bat, edo, eta zer, ez? Inbehar nauen, ba... Ezin hobedana, dana bikain, gauzaz, dana... hori da. Eta, bueno, ba, horrela bizitzen azkenean, kolpe bat emunten dotzu bizitzak, eta esaten da, geldi. Claro. Eta orain, Eta guain, lasai. lasai, Eta, bueno, betua, ja laizter alta hartu berdek, edo zein degire, Bueno, ba, zer hor prozesutan hau guantxe. psikologak daka hor erabakia, Bai, hartzeko eta momentuz, ba, ni desirtzen dago lanera juteko, eta azkenean... Bai, rutina bat hartu, eta rutina hartu berriro- diozu, eta, bueno, hor gabiltza. A ber, nik espero Zirgitxarra. de laizter ja. I ondo sentitzea ja behintzat, ez da? Hobetu egazko, Bai, ez da? hombre, oin dela urte bat baino, bai. Bai, ondinon... Eta asko kostatu zaik urte hori hilabete txarroiek aurre egitea, demora asko kostatu zaik? Bai. Bai. Bai, oso gogorra eta luze esan da. Gainera, medikoa esaten zosten. Egon behar zara lasaiz ezagutzen zian eta esaten zosten horrek. Ja, ez bai lasaitzen ez aiz hobetzen, ez da? Ez, lasaitu, baina no esartuko dut alta eta lasaitu, oza, ezin dugu jarri fetzaik. Jende Claro. batzuk behar dute Claro. 8 bete, beste batzuk 2 urte eta beste Betetuz, batzuk 4. claro. Eske, nik argi neukan azeratik zela terapia egin nahi nuela, psikoloakin. Ba, hainbeste pastilla hartu, ez. Azkenean pastilla hartu garrituzu, laguntzeko, ze oso luzea izaten da, eta orain, ba, psikologakin eta pastiekin, bueno, Ja, lasaiago. lasaiago. Eta ideaek pastilla horiek endu, medikazioak entzen Bai, bai. jun, eta Bai, ikusten bai. jun, eta bizitzan... Hori da, helburua da pasteak entzea, nik ez dut gure pasteakin bizitzea, alba da, vamos, suposatzen de baiet. Pertxerrik itxarga, bueno, bentsa Bueno. ikuste zaiz sasoikoa, hola, Bai, humoretsua, hombre. hola, eta Gaur bai, gaur horrei bai. heldu. Bai, egia esan, bai, gaur, eta bihar, da etzi, eta egia esan, Hori da. egunero bizi behar deu, egunero on behar gara hemen, ez da? Bueno, eta bestela, egun libretan, ordun libriak eta baldazkak, ze gustatzen zaizu, mendiagun, sinefilu aiz, irakurtzia gustatzen zaizu, Ba, mendira jutea asko gustatzen zait, Bai. hori bai, ondela gutxi junginen Pirinetara, zelan da, ai, gogoratzen, Monte Perdido. Monte Perdido, bai, egon vale. ginen, bizikletan orain hartzen duten Txampa. ohitura edo juteko, eta batez be, ba, eskapadak. Azte asko eskapadak asko gustatzen zaizkit. Batez eta be, hola, bai. leku aldau, leku berrik Hori da. ezagutu, burua da, Hori da. errefreskatu, Hori, oporra luzeak jabete bat ez dakin nora, doa moztegun. Gehiegi. Bai, niretzako bai, hasi nahi beharko betu, irtera, nire bai. guain dela gutxire Kanarietan egon naiz, da lagun batekin 3 egun. Bai, Eta emateu 3 aste hona izela. bai. Jun leku berrik ezautu, leku pare baten jan guztua, Hori da. arrantza pixkatin, teide igo, jetxi, zautza Pan, vuelta, pa. pan, da emateu ontzeala 20 egun etxetik kanpo. Hala da. Bueno, hemen ikusezu, bagoaz platera eratzea, dana listo dakau. Hasiko gea, tirakebeke batzukin, alde baten. Hola, xe. Vale, platertxo batiteko, horregin nahiko. Beste alden, jarriko ditugu, hemen dazkaun, xixak, baratzuri jakin. Vale, hauek beste aldea. Erra platera indilu, Bai. Bai, simplia, Itxura egia ona. esan deuna. Pure patata, eta gero gaina gorringu erdin, erra indigu gaurkoan. Vale, hemen xixak beste alden, oso ondo. Gero, kurruskari batzuk topatuko ditugu bertan, izango diala kasu hontan ogixetu hauek, vale. Armendola batzuk tostatu ditugunak botatuko ditu gure alde guztitatikan. Eta bukatzeko inbiar deuna da behitu. Gorringo hau, epela egon behar du, Ez du inber guztiz egosita, Aber zemuz, aber denbora gehiagik utzi duen, edo zer. Beitu. Egia esan hemen guen urak enduko jau. Beti papeltxo bat hartzen dut, beti soberan dakan urik ez botatzeko platerea.
Hola, kentzen diot, bai aurrea, bai atzea, baina behitu nola dakaun, Nio, flantxo bat bezala. Jarriko dugu erdian, eta bueno, orduan, zuen taldea juna izateko, sare sozialetan nola behiratu behar du jendiak? Euskadi.gayfriendly. Instagramen, eta hortxe barroa sartu, eta ja elkarlanian hasi, ezta? Hori da. Bueno, ba hemen txedakazue gaurko tirabekek, xixakin, pure patatak, eta eskerrik asko etorri, eta kontatzeatik iri historia, eta hau guztia. Ondo izan lagunak. Aio, pela, aio.